Euskararen Akademia sortu zen momentutik bertatik jardun duzue, Euskara ehuntzen eta horretan diharduzue. Iker eta Jagon, euskaltzaindia da, Euskara kontuetan gure erreferentzia nagusia. Horrela dago jasota Gernikako estatutuan, eta aitortza hori egiten dizuegu herri agenteen, herri eragileen izenean. Gure erkidegotik kanpo ere, euskaltzaindiak ematen dio osotasuna eta bermea gure hizkuntzaren aniztasunari eta batasunari. Euskal Herri osoko erakunde eta herritar guztiok gauzkazue zuen irizpideen esanetara, zuk, Andres, aipatu duzun Euskal Herri osoa.